Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, bi koiarakada sagarrozpin, bi karbonato koiarakada txiki batekin astuta, errepikatu orduro, jengibre infusio bat, ezti pixka batekin, limoi pixkat, ur ez oso beroa, 5 propolio tanta orduro, litro erdi ur eta bitipula. Irakiten 20 minutuz. Bi eroi 3 koiarakada azukre beltz, mingaina noranzka guztietara Entzuten duzuen bezala, afoniarentzako trikimailu guztiak probatzen ari gara. Atzo lehertu zen festa gure estudiotik metro batzuetara. Hasi da ofizialki Tolosako inauteria. Eta hemen ze esango dizuegu, ba, gau ederra pasa dugula eta ahotsak hori sufritu egiten duela. Guztia posible dela, noiztik duzu estarrian, itzazoaren zabela iragane. Gaur ostiral mehea da. Laster entzungo ditugu ozenki txistulari taldeko kideak, txistu doinuak oparitzen. Zezen plazan ere, errekortariak fin arituko dira arratsaldean. Euskal Herriko beste inauterietako mozorroak egiteko tailerra egongo da. Euskal mitologiarekin lotutako puzgarriak ere izango ditugu, mitoaroa gure erara. Emakumez osatutako txarangak, txarangorak ere gaur izango du egun handia. Danborra da ere egongo da urtero bezala. Bueno, mesedez Goiuri, hori oso ondo dago, festa oso ondo dago, baina guk hemen irratsaio bat egin behar dugu aipatutako ekitaldi guzti horietara joan aurretik. Eta bereziki gaur, irratiaren mundu eguna delako! Urteak dira, joan zirela, urrea eta diztira. Barrutik zerigun sua maite zina, mundanun galdu dira amets konpartituak, partitu dira. Gela hutsik ewan zutani bakarri, zuak eta lotxak tekila ziantzire. Tekila ezi, Mikel Urdangari mesedez iso, tekila ez aipatu. Bueno, baina esan dugun bezala gure eguna da, Irrati gintzaren eguna eta sekulako ilusioa egiten digu eguna ospatzeak. Asko maite dugu medio hau. Naiz eta gure irratsaioa hibrido xamarra dene hori onartu behar dugu. Ahotsa du oinarri bai, baina egunero ikus gaitzakezue streaming bidez. Eta beraz ikusiko duzu pozpozik gaudela, irratiaren urtebetetzea ospatzen ari garelako duela 122 urte, 1884ko azaroan, Bordeleko Zientzia Fakultateko sotoan, Albert Tupanek Morse kodeko mezu bat bidali zuen radio seinale bidez, lehen aldiz. Hori bai, uin hori 25 metrotara iristen zen soilik. Urrengo urtean, beste zientzialari batzuk asmakuntzak hobetzen joan ziren. Alexandre Popovek, Errusian, uin elektromagnetikoa jasotzeko antena sortu zuen. Italian, Guglielmo Marconik, kablerik gabeko seinaleak bidaltzea lortu zuen 2000 metrotara. Eta ordutik ezin esan nork asmatu zuen irratia. 1904an Marconik irratiaren patentea eskuratu zuen, baina 1953an Amerikako Estatu Batuetako gorte gorenak patentea kendu eta Nikola Teslari eman zion. Guri egia esan, oiena, bostaxola, nork asmatu zuen, euskaraz irratia egiteko aukera askoz beranduago iritsi baitzen eta. Etorkizuna berreraiki daitzezitz, dena aldatzen ikasi.
Barnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Uda berrian loreak bezala loratuko gara. 1932 zen eta oso jende gutxik zuen irratia etxean. Halare, Euskadin bazegoen emisora bat, bakarra. Eta Joseba Zubimendi eta Ander Arzelusek euskarazko irratsaio bat egitea erabaki zuten. Astero, asteazkenetan, gaueko 8:00 9:00 elkarrizketak, musika eta bertsoak eskaintzen zituzten. Dena zuzenean, guk bezalaxe ez baitzuten grabazioak sartzeko aukerarik. Ospe handi hartu zuten, eta ospatzeko, 1934ko urtarrilaren 28an, Kursal jauregian festa egin zuten. 100. saioa ospatzeko. Guk 1000. txillidalekun egin genuen bezalaxe. Aizu, eta hau da, aitzakia proposa berreskuratzeko Eirek eta Pablo Zurutuzak Janire Arantzaberekin abestu zutela, Janireren abesti bat, eta aizu, bertsioa jarriko dugu. Oso ondo. Orain isiune ausentzen, genuen jakin hobeto egiten, orain ondo nola utzi nintzen, genuen jakin hobeto egiten, orain ondo nola utzi nintzen. Genuen jakin hobeto egiten. Aizu, urte hartan, 1934ean, Amale Arzelus, Ander Arzelusen alaba, irratian kolaboratzen hasi zen, 9 urte zituen. Aitak idatzitako bakarrizketa eta ipuinak irakurtzen zituen, eta horrela, euskarazko lehenengo emakume esataria bilakatu zen, baina Amaleri lekoak kenduko dio gure Aixak, ze Amale 9 urterekin hasi zen, eta Aixa hasi da hizketan, urte bete egin gabe. Bueno, baina beraiei esker, Joseba, Ander eta Maiari esker, Kontxako estropaden lehenengo emankizuna egintzen irratian, 1935ean. Gauza gehiago ere egin zituzten. Adibidez, irrati bidezko euskarazko klaseak astean bitan. Baina gerra zibila iritsi zen eta saioak utzi behar izan zituzten. 1936ko uztailaren 17an izan zen azkena. Zubimendi 1939an hil zen erbestean, artean oso gazte zela. Eta Arzelus 1959an hil zen iparraldean, baita ere Baionan. Arluke hilobiak, espetxetan naiz egadetan, ustekabeko tiroketetan, eraitxiak eroriak. Minak ez aldu mine materik, nori egiten dio kalterik. Aritzaren memoria. Urte asko pasa dira eta Joseba eta Anderrek hasitako ari horri tiraka ari gara. Gu egunero, zortedun sentitzen gara gaur bezalako egunetan irratiaren mundu eguna da, eta guk munduko txokontatik irrati gintzen dihar dugu. Eta horri esker, jende interesgarri mordoa ezagutzeko aukera izaten dugu. Batzuetan, idazleak etortzen dira. Besteetan, zientzialariak, linguistak egun batean, eta hurrengoan, dantzariak. Sukaldariak astelenetan eta musikariak asteazkenetan. Eta egunero, euskarazko proiektu zoragarriak. Ez da lan makala egunero astelenetik ostiralera 2 ordu hementxe hizketan. 7. denboraldia dugu hau dagoeneko, eta izue 7 zorte honaren zenbakia omen da edo hori esaten dute askok, beraz. Guri oso ondo datorkigu. Badauka mutiko bat arabarra dena, aurtegi zitsusia gorputza lerdena, aurtegi zitsusia gorputza lerdena. Besterik ez bada ezin euki dena, besterik ez bada ezin euki dena, besterik ez bada ezin euki dena, besterik ez bada ezin euki dena. Neska xarmanta daukat hausi berutarra, neska xarmanta daukat hausi berutarra. Hala ere, egun ofizialak begiratzeko erabiltzen dugun webgune guztiz fidagarrian begira zer dioen. Gaur irratiaren eguna izateaz gain, ezkongaben eguna ere badela, eta baita kondoiaren nazioarteko eguna ere. Segi irakurtzen, amorantearen mundu eguna ere bada, eta adarrak jartzen dituzten pertsonen eguna ere bai. Bihar San Valentin eguna denez gaur ospatu behar beste guzti hauek, sexuzaleak, amoranteak, gezurtiak, egun handia, beraientzat aizue. Gaur berriz etxera bakarrik itzuli naiz, ta ez dakit
Valentin deuna hitz egin nahi digu gaur Naia Alkortak Santa Agedaren errepasoa egin genuen, gaur Valentin jaunaren txanda iritsi da. Kafe utxere hartuko dugu Odei Iriarte kapero txipi dantzari eta koreografoarekin. Esan digu gainera gogotxu datorrela, ez da? Oso gogotxu omen dator. Eta hori ere lasai, guztientzat eta goiuri zuretzat inauterietako kontuak ere izango ditugu. Eta... Bai, mesedez. Mozorroak gora, mozorroak bera aritu gara egun hauetan, baina nork egiten dizkigu mozorro horiek. Jostunekin hitz egin dugu eta kontatu digutena zuekin elkarbanatu nahi dugu. Eta agenda ez da oso zabala, baina prestatu dizuete, eta besteen bat kontu ere izango ditugu. Zer geratzen zaigu esateko. Otsaiak 13 dituela eta ostirala dela, eta ez edozein ostiral mehea dela, beraz, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, ongi etorri, Tolosara. Zuekin Oiana Maritorena genbe. Egunon! Eta zuekin Maritorena hartar txikiena, egunon, polita! Eta ni goiuri ez izadaren dia nauzue, ongetorri guztioi. Goizak 10 eta 22, gu hementxe bigarren kafearen 1128 saioa egiteko prest, otsaiak 13 eta entzuten ari zaretena, Aitana eta zergatik, ez dakit zergatik, atzo gauean Tolosako ostegun gizenean taberna batean, behin eta berriz jarri zutelako abesti hau. Que estamos empezando, solo quiero conocerte. Oiana, zuk uste duzu gure lankide Xabi bere maiteuta elkarbanatzeko kapaza izango dela, edo hori ere kosta egingo zaiola? Bere aurpegia ikusita, ez bai, badator, eta indarrakin, eta gogoakin batez ere baietz, Bai, gogoak, kristo gogoakin. Esperenka, hemen. La vida y no sé qué diablos estamos haciendo. No te conozco, pero me estoy muriendo. Fuck, vámonos ya de aquí. Hoy soy toda para ti. Egunon, Xabi? Egunon, bai. Edo Gabon? Egunon. Zer modu zaude? Ondo, Samarko, orain behin esnatuta ondo. Bai, behin esnatuta ondo, baina... Etxera jatzeko eskaxago. Atzo parrandan zinela pentsatzen zenuen, ai, demonio, zergatik joan behar dut bihar irratira.
edo segul aztuta zenuen. Aztuta. Enamorarse de una superestrella. Barduan, konta iguzu zer maite duzun. Maite dut ordez, ze ez dut maite. Zer ez duzun maite, banekien, bai. Zer ez du maite, Xabik, eta resak esango du horrelako zerbait. Bai, hortik handikoa. Kontatu. Parrandan atera, lagunekin gau guztia, egun guztia, eta horrengo egunean jeki beharra. Bai edo bai jeki beharra. Hori da, sentsazio txarrena. Bueno. Bueno, baino, baita, seinale, ondo pasatzen nula. Bai, hori bai. Hori bai. Baina hurrengo eguneko jeki beharra, gauzak egin beharra, hori ja... Ez da inona. Ez, Tabernatan ibili zinen edo txarangen atzetik kalean? denetarik. Arrapatze genuna. Oso ondo, eta beste galdera klabe bat. Kebapa jantzen nuen? Olímpica de oro, el más cabrón. Tienes el podio de la gran desilusión. Zara bakarra, gure lankide Julenek kontatu dit, galdetu dio, eta berrea atzo parranda egin zuen, eta bueno, pixka bat, bai, baino, duruma eta etxera, hori izan zela bere gaueko plana. Ni jakin nahiko nuke ze ordutan jantzen nunke baba. Ez, hori berexia da, seguraski ez dut, behatzi 10 galdera ez, gauian ez, Pixka berandago. Goizeko ordu txiki. Pixka berandago. Goizean goiz. Gozartzeko. Bueno, txatean, esnatu ala hil, esaten dut, esnatu ala hil. Ese 14, no sé. Bueno, Xabi, badakigunez, gogorra dela, gertatzen ari zaizuna. Biktima bat zarela, festaren biktima zara, ez da zure errua, beraz, zure maite duteza elkar banatuta, zoaz txokora, lasai egotera, eta izu, asteburuan ondo pasa. Bai, ondo pasako du seguro. Mozorroa azkenean prest daukazu, karroza prest dago, bai, baina mozorroa ez. Osatzeko. Vale, segi ba, zure ginetara. Honestidad. No me das pena, quien queda contigo se cena. Siempre se autoinvita, si puede vivir en casa ajena. Jefa cantante, tremendo. Oian atazu, zer maite duzu? Ba, ni egia esan beste mota bateko maite dute zarekin entorren. Zu maite duzu Xabiren adina ez edukitzea, ez? Ez pentsa, batzuetan inbidi pixkat ere olako, ez? Urrengo unian, ez du importa zer dagoen, ez? Horrek ere inbidi pixkat ematen du, zentzu batean. Ez, baina beste maite dut ez batekin entorren, baina gero bidean maite dut bat ere etorri zait. Orduan bi apartekatuko ditut, olatita baten. Maite dute zalitzateke gaur goizean justo, ezaki sare sozialetan, ikusi dut kongresuko pertsona batek, itxen, igual, segundutxo bat. Es un idioma que nunca entenderá. Su masterpiece, su colección de bras. Si le pides ayuda. Ze ikusi duzu oian? Bueno, kongresuko pertsona batek, salaketa bat edo jarri du. Sare sozialetan sekulako erasoak jaso dituela, ez? Eta gauza bada, eta oso, irutu zaizkin mezuak oso gogorrak, ez? Gauza bada, politikoki pertsona batekin ados ez egotea, baina beste bat, hilko zaitu, nahiko nuke norbaite bortxatzea, nik harrapatuko bazintut, ezakiz egingo nizuken. Horrelako mezuak irakurri ditut, eta baina, zer ari gara egiten, ez? Nola izan daiteke norbait hori idazteko gai, ez? Orduan, oso sutan jarri naiz. Baina gero etorri naiz, trenian etorri naiz gaur, eta Donostian hartu dut Grosen trena, eta bertan hortxe zegoen mutil bat, eta nire txikiak mundu guztiarekin hitz egiten du, edo keinu egiten dio, eta hor lagunak egin ditugu, Senegalgo mutil bat, goiz Donostira etorri dena lanbiden zerbait egitera, eta gero behasainera lanera zijoana bertan bizi delako. Eta gero segurtasunean lan egiten duen beste emakume bat, eta horrekin ere aritu gara, eta hori berriz Andaluziatik zetorren, eta biek esan dute, etorri gara ona, batez ere emakumeak esan dit, Andaluzian egoera oso gaizki dagoelako, eta hemen egoera hobe bat edo nire seme-alabei eman alizateko. Eta gustora beraiekin, eta eskuzabal biak laguntzeko prest, eta gero esan, eta gero jendeak gorroto mezuak eta egin behar ditu, eta ardu nahi nien, bi pertsona hauei eskaini, maite duta, samba eta emakumeren izenarekin ez naiz gelditu, baino biei,
ze preste ondia guri laguntzeko, eta bakoitza bere herrialdetik etorria edo bere zonaldetik ona, bizitza hobe baten bila, eta errespetuz, eta lanean, eta txukunari dira, eta izu. Olakoak, ongi etorriak eta gehienak olakoa dia, favorez. Ez da inorretorriko eta eseri zaitez. Ez dakitzen baden bora dara madan hemen. Ez da inoiz inorretorri eta eseri zaitez. Eta nik ere maite dut, elkarbanatuko dut zuekin ere maite duta gaur goizean zalantzarik gabe, laranjaz jantzita kaleak garbitzen ari diren pertsona guztientzatze. Badakizu atzo festa lehertu zela Tolosan, ostegun gizenarekin, gauean sekulako parranda egon dela eta horrek esan nahi du gauak itxutu egiten gaituen, alkolak itxutu egiten gaituen edo zer gertatzen den, baina bihurtzen gara zikinak eta kalean zenbat edalontzi, zenbat kristalezko boteia, zenbat kebapeko pataten kaja kutsatxo hori ere bai ikusi ditut kaletik eta egia esan goizeko 7:00 ikusten duzu kalean nola dagoen. Eta goizeko 8:00 kale beretik pasatzen zara eta beste herri bat ematen du eta sekulako lana egiten dute, beraz, beraientzat maite duta. Ez dakitzen baden bora dara madan hemen. Ez dakitzen baden bora dara madan hemen. Ez dakitzen baden bora dara madan hemen. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta inauteri giroan jarraituko dugu, zelen aipatu bezala, Eneko gure lankidea, Eneko Iturbe, egon da jostunekin, inauterietan badakizuelako mozorrak oso garrantzitsuak direla, eta mozorro horiek, norbaitek egin behar dituela, beraz, hementxe jostunek kontatu digutena. Euskal Herrian inauteriak herrietako festa garrantzitsuenetarikoak dira. Neguaren amaiera eta udaberriaren hasiera ospatzeko ospakizun koloretsu eta bizidunak. Herri bakoitzak bere nortasun ematen dio festari. Tradizio zarrak, mitologiako pertsoneiak eta desfile modernoak uztartuz. Nafarroan, lantzeko inauteriak dira ezagunenetarikoak, mielotxin, ziripot eta zaldiko bezalako pertsonaia tradizionalekin. Ituren eta Zubietako joaldunak berriz, soinu eta erritmo bereziarekin ibiltzen dira herriz herri. Lapurdin, Uztaritzeko kanboko eta Donibane Loizuneko inauteriak kaleak, dantza eta musika tradizionalez betetzen dituzte, eta Zuberoan maskaradek negu garaiko itura zarrak bizirik mantentzen dituzte. Gipuzkoan berriz, Tolosako inauteriak oso ospetsuak dira, euren konpartsak, karroza eta giro alaiengatik. Inauteriak festa, kolorea eta alaitasuna dira. Baina kalean ikusten dugun guzti hori, mozorroak, txilabak, paiazo trajeak edo konpartsetako jantziak, ez dira magia zagertzen. Atzean lan isil badago, orratzak, aria, patroia eta pazientzia. Gaur, Tolosako inauterietako jostunen lana ezagutuko dugu. Lokal txikietan asteak daramatzaten lanean festa hasi aurretik. Norbaitek josi behar ditu eta gure mozorroak. Inauterien aurreko asteetan lanak gora egiten duen galdetu diogu Tolosako eta inguruko jostunei. Bai, eskaerak hemen dendane bai, baina dendatik kanpo eoten ez josten bai Tolosan. Rosa Izagirre ikastolako, garai baten gehiago izaztezan atxerena taldeako, kirikino taldeako, baina oain ja ikastolakin bakarrikan eoten gea.
aurten gainea oso kanpaina politxa daramakiu. Edorta Jauregi Txilaba kriston estan da indue, ja urte batzuk ja zaramakizkien ja goruntz, baina aurten izan da pasada bat ze txilaba pilatela saltzen egin. Txilabak dira zalantzarik gabe Tolosako inauterietako ikur nagusienetariko bat. Kolore biziko oialekin egindako jantzia, txanoarekin eta atzealdean zintzilik daraman ponpoi edo puztanarekin. Azken urteotan gainera Txilaben inguruan aldaketa txiki bat nabaritu da. Pixkanaka motzagoak egiten hasi dira. Naiz eta ohiko ezaugarriak, kolore biziak, txanoa eta peingarriak mantentzen diren. Horretaz gain, mozorrak ere egiten dituzte jostunek, kuadrientzat, ikastoletako taldeentzat edo txarangentzat, baina ze mozorro eskatzen da gehien gaur egun? Askotan dijoa igual telebistan dibujo animatuk edo zerbait horrekin lotuta dijoaztien gauzak izateia askotan gaztek eta hoi eskatzeue. Adibidez aurten ezakit dorremi eta olako traje saldu izan du dia. Esan bezala talde handientzat ere egiten dituzte mozorroak. Izan ere bertako jostunen lana behar izaten dute hauek. Uten geha eskola, negurrik hartzen ditugu, gero ni moztu bakarrik eken dut, eta dauzkat bi jostun atzetikan josi bakarrik eken duenak. Beraiek ni ez banitz ez dueke josiko inoiz, baina nik mozten baldin badiet, josten dute. Eta hemen dendan, berdin, etortzen da klienta edo ume edo dena, eta hartzen digu neurrik, erabakitzen du jantzia, askotan ez dutela erabakite eukitzen zeharo, laguntzen diogu aukeratzen, guk gure irudipena eman, beak dakarkina, eta hola. Aria, hartu argizaria. Horatzan, zarzt, korapillo bat. Kolpe, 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 ta, josita, josi, josita, josi, kolpe, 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 ta, josita, josirik zapata. Kolpe, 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 ta, josita, josi, josita, josi, kolpe, kolpe. Rodatzen ari nintzen, ene salan Maritxuk azaldu digu bere denda konponketetarako dela batez ere, baina urtean zehar prestatzen dituztela inauterietako jantziak. Denda hau konponketako denda da. Orduan, denbora asko nik ez daukat egorritatika nonea egiteko. Orduan gu urtean zehar egiten ditugu txilabak, preparatzen ditugu, eta paiaso mozorroak. Orduan, ni egorri kaldea esateiet ekartzeko etorri behar duenak die txarangako berrik, jende berria gaztek berrik, por ejemplo, pintxanako, kasinoko, beletako, etortzen die, eta orduan egiteiet bere txaketa gehiena hortan egiten den lana, orain. Baina urtean zehar da txilaba eta paiasoa. Eta deskantzatzera, antxe deskantzatzera, salaren... Hala ere, jostunen lana aldatu egin da azken urteetan. Lehen konpartsa osoek mozorro konplexuak egiten zituzten. Gaur egun askotan sinpletasunera jotzen da. Orokorrean jendiak mozorrok eta gutzi gehiago simplifikatzen aldea dijoazti, esan dizut. Saldu izan du dira kriston traje impresionantek, diru asko kikutelak, eta baina tendentzia da gauzak zentzilo gokitia. Kuadrilla unik eta nahiko estandarizatuta daude hor aldetio, zeatik gauzak zaude goxo-goxo komplikazio unik hartzeko. Ni hasi nintzenen paiasok egiten, izatezien oso politia. Dena polarrakin, baino polarra dena izartzen diet orain ebai barrundikan, baino kanpotikan,
puzlekin, beste dibujokin, kuadrokin. Eta ezin aipatu gabe utzi internetaren eragina. Online dendetan mozorro merkeak aurki daitezke, horrek ere kolpatu ditu tokiko dendak. Badirudi azken urteetan eskaerak jeitsi egin direla. Baina, bai esatizuten aleno bat, atzeko urteetan gehiago moitu da. Askoz gehiago, gu egon geha, 3-4 arten 800 da gehiago jantzien dikeunak inauteritako. 3 talde desberdinentzako. Baina guain asko jetxi da. Aurten gutxu gora bera itxeu 260 piko. Imaginatu. Asko jetxi da. Hoi nabaritu du, komertzio txiki guzi bezala, esan nahi zut, denei jotzeigu internetekiko rolloa. Baina nire aldetio eskerrak daukat adibidez aurten ikastolak 600 piko media eta aintzinako esaerakin lotuta trajek dituek. Hoi txinatar batei esate duzu behar dezula euskal esaera zar batekiko trajea eta begetzezu martziano bat izango batzili. Hoi salbatu itena. Hoainikan lan aspektu hortatio poliki lan iten da. Eta hori ez da arazo bakarra. Gero eta zailagoa da lehen erabiltzen ziren kalitatezko oihalak aurkitzea eta. Orain telak asko aldatu dira, orain ez daude telan gu nahi degunak. Orain, klaro, ez baldin bada konfezionatzen, ez daude, telak ez dituzte egiten, hoi hola da. Orduan, klaro, gero moda jarri zan, lehenago nire semek gazte zienen, zien popelina bezala algodoian, adibiden Mickey Mouse eta holako oso politia zien, baina, klaro, oire bai, se akabo. Hola haundin behintzat, eta baldin badao da oso galestitela. Orduan, ezin da egin txilabantzako. Orduan, fabrika preparatzen duetela batzuk, izan die gehienak orain arte rasokok, baina hoi bukatzen danen, porque ni 3 etxe ditut, eta 3 bat gelditzea daukana. Rasoa, bestek diaz daukate. Zergatikan, eta leheno bat zaukate, zergatikan hoi bukatu denen, beraiek ekarriko den, 4.000-5.000 metro, o egiten duen bere fabrikan, iztakin seguro nola egiteuen, hoi bukatzen denen, se akabo. Ja, ez du errepikatzen. O pello, pello, josidiateta, jinen izan oera. Argia duneta, bihar, argia duneta, jin izan bihar. Baina inauteriak ospatzeko dira, eta gure jostunei asko gustatzen zaie jai berezi hau ospatzea. Hemen Tolosa ingurun asko, Tolosa ingurun asko muitzen da. Tolosa harra naiz, eta txikitetean bizi izan ditut, kuadriakin urtero ateratzegea, eta festa handia da gutzako. Ni orain pizka bat nekatuta nago, eta urteke bai, baina, netzako izan die. Jo soy muy tolosarra, eta beti disfrazatu naiz, bai paiasoz, bai beste gauza askokin, eta txilaba, 14 urtetik ni txilabakin urte asko, Baina, me encanta. ¿Qué te voy a decir? Bai, eta ni uste hoi transmitutu egin detela nere semei eta, bai, aldamenekoi.
Pello astalkatu diateta jinen izan oera. Arilkazan eta gero, arilkazan eta gero bai. O pello, arilka diateta jinen izan oera. Josezan eta gero, Josezan eta gero bai. O pello, Josi diateta jinen izan oera. Argia duneta, bihar, argia duneta jin izan bihar. Inauteriak kaleko kolore irribarre eta algaren festa badira ere, askotan ahazten dugu ospakizunaren atzean lan handia dagoela. Oialen artean eta ideiak lantzen hasten da guztia, ari mozorroek forma hartzen duten bitartean. Festa hasi aurretik isilean egindako lan horrek egiten du posible giro alaia. Mozorroa jazteak eguneroko kezkak alde batera utzi eta irudimenari lekua egiteko aukera eskaintzen du. Ez dute soilik janzteko balio, tradizioa eta komunitatearen elkarlana ere adierazten dute. Belaunaldi transmititutako ohiturak eta sormen lanak kalean distira egiten du, jendeari poza emanez. Inauteriak guztion artean eraikitzen diren ospakizuna dira, antolatzen eta parte hartzen dutenen ekarpenari esker. Horregatik, festak komunitatearen indarraren isla ere bada. Eskerrak ematen dizkiogu mozorroak prestatu dituzten pertsonai. Haiei esker festaz bete-betean gozatu ahal izango dugulako. Entzule, zuri inauteriak pozik, osasuntsu eta ondo pasatzeko esatea geratzen zait. Baina hori bai, gogoratu, arduratsu ibiltzeaz eta atzean dagoen lan guzti hori errespetatzeaz. Ikusi ez gara horritzen txantxo azkia. Egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz irratia, sare sozialetan. Bueno, berrieta egin didate, Ez dugulako txata irakurri hoiana. Eta txatean gauzak idatzi dituztela, eta ez dugula txata aipatu. Beraz, iruditzen zaizue, jarriko dut musika pixka bat, eta txateko mezuak irakurri ditugu, ze gaur txata irakurri behar da, bai edo bai, ze irratiaren mundu eguna da. Bueno, ia esan txateko mezu garrantzitsuena irakurri dugu, eta zen esnatu ala hil. Eta esnatu ala hil izango da gure gaurko filosofia, baina hementxe aipatu dugu gaur irratiaren mundu eguna dela eta jarri dutela hemen txatean Gorkak idatzi du oso mezu politia esanez. Gaur irratiaren eguna da, zorionak zuei ere bai, nere bizitzako parte oso handi bat
irratia da. Denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu, minera oitu. Denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu. Zein da bidea, barrenak liberatzeko, bakardadea, une bat ezagurtzeko. Edita Brokosek ere esan digu, egunon politek, aipatu digu, gaur dantza 30 puntu, Xabi agertu parrandero, bueno, Xabi agertu da, eta agertu dena baita ere, da Eneko, egunon Eneko. Egunon, bai. Ondo zaudea? Bai, ni ondo nago, bai. Ni ondo, bai, besteak ezain ondo, ezta? Eneko gurean izatekoa zen, gaur lehenengo orduan, eta esango dugu bidea galdu egin duela. Aztu egin zaiola irratiko estudioaren bidea, baino agertu da eta hemen dago. Bai. Kezkatuta ibili gara, Eneko. Bueno, egia da, baita ni hemen nengoen beste modu batera, Hori egia da. Ostunen erreportaia entzun da, beraz. Hori da, Bueno. zure ahotsa entzun dugu, beraz, entzuleak lasai egon dira, baina gu hemen estudioan aritu gara Ezen pentsatzen. lasai izan. Non egongo ote da Eneko, eta noski nola duela egun batzuk aritu ginen aipatzen, duela 3 urte inauterien bueltan baita ere desagertu zitzaigula Imanol gau batean, zinemara joan zelako eta ez zigulako esan, eta gaur desagertuta, baina pentsatzen nuen goizeko 10 zinean ez zinela egongo ziurrenik. Baina ondo zaude eta bai. hemen zaude. Orduan aprobetxatuko dut aizu maite guta galdetzeko. Bai, bira, nik pentsatuta, atzo gauean pentsatu nuen, nere maite duta, eta, bueno, agian, entzulek ez dute jakingo, ez dakite, entzulek, baina, bueno, pasaren astean, nere kuadriako batek, nere gertuko pertsona batek, bere buruaz beste intzun, eta nere maite duta da, pasaren astean, eta aste honetan zehar, bueno, etorri zaizkidan jende guzti hori, lagunak, familia, aspaldi ikusi ez dudan jendea, esatea, Eneko, edo zer gauza behar baldin baduzu, hemen gaude. Eta, bueno, babes hori sentitu dut, eta banik asko eskertu dut aste honetan zehar, eta bueno, pasaren astean, eta, bueno, hori da nire maite duta. Ze polita, naiz eta, bueno, jatorria oso gogorra den, oso gogorra. Ze polita sentitu duzula egun hauetan babes hori izan duzula. Garrantzitsua da baita ere, babes hori ez mugatzea lehenengo egunetara, eta espero dut izango duzula inguruan horrelako, bueno, luzatuko dela denboran babes hori eta laguntza behar baduzu. Gu ere hemen gaude, Eneko. Bai. Zuetzinen hemen, baina gu hemen gaude. Sufritu ote duen, hemen ez egotea, erabaki duena, leporaino, egote hori, ezin zaion leporatu, biziari berezia da. Ez iguzuna esan, Eneko? Bai. Belokotoia. Da, ea, parranda egin duzun Tolosan edo zizurkien? Tolosan, bai. Tolosan, ados. Bai, zizurkien atzo etzegon parrandarik. Etzegon parrandarik. Bai. Aseguruan egoten da? Mozortzen da jendea? Ez, jendeak orokorrean, bai, Tolosara etortzeko ohitura du, edo bezala larun batean andoainera, ez dakit batzuk egiten dute, baina bai, inguruko herrietara. Oso ondo. Hemen entzule batek idatzi du, Jokinek idatzi du, Tolosatik egiten duzuenez, kontatu gaur zer dagoen Tolosan. Tordan, pentsatu dut, etxeko lanak jarri dizkit Jokin honek, eta irakurriko dugu egitarauan zer jartzen duen. Gaur, esan bezala, ostiralmea da, eta ostiralmea egun lasaiago bat izaten da, ostegun gizena izaten da. Sekulako parranda giroko egun bat, eta gaur makaldu egiten da dena, ze igandea da, dakizuen bezala gure egun handia, eta iganderako indarrak behar ditugu, baina gaur ere badago,
zer gozatu eta zer disfrutatua. Badaukagu, 11:30 ozenki txistulari taldearen karlejira. Pena da, 11:30 gu hemen egongo gara, irratsaio egiten, 12 arte egiten dugulako irratsaioa, baina gero agian kaletik topatuko ditugu. Beraz, egingo dugu, bueltatxo bat beraiekin, txistularien atzetik, giroa egongo da kalean ziur, agian kroketaren bat jango dugu, hori etzen uten espero, Eta gero, arratsaldean, 4:00 zezen plazan, bigantxak egoten dira eta errekortariak eta aritzen dira. Bigantxa, hitza? Ze politia dan, bigantxa hitza, Egia da, badala pixkatiz kuriosoa, Bigantxa hitza oso politia da. Nik urte honetan deskuritu dut dermatosi nodular. Ze horrekin bueltaka ibili gara, ez egin Tolosan egongo, ze xixenen ikuskizun hau egongo zen ala etzen egongo izurrite bate egon delako, baina bueno, badaude, eta arratsaldean 4:00 antxe egongo dira, hori bai, sarrera guztiak salduta. Hau da gure mitoaroa. Eta sarrera guztiak, soldaurtaren kultura ez ezen plazetan hasi zen, hori egia da. Baina beti da nigan, nik uste dut. Hori da, baina kontatu behar dugu, zezenketa hauek, ez direla zezenketak. Errekortariak egoten direla, jendeak, bigantxen aurretik, korrika egin dezakela eta horrelakoak, baina ez direla zezenketak, jendeak Tolosakoak ez diren hainbat pertsonek galdetu didate, baina zer dira, zezenketak eta zezena hil egiten du torero batek eta ez, hori ez da gertatzen. Baina ez baduzu ez ezen plazara joan zaitezkete Isabelita gunera dela aur eta gazteen gunea, eta bertan egongo da Euskal Inauterien inguruko tailerrak egongo dira. Euskal Herriko beste inauteri batzuk ezagutzeko aukera. Ziripot, mielotxin, zaldiko, beste inauteri batzuetako mozorroak sortzeko aukera egongo da, joaldunen tailerra egongo da, eta egongo da baita ere, egongo dira puzgarriak, mitologiarekin horra zerikusi hauten puzgarriak, hau gumetxo neko ezin gara joan gu saltoko egintzera. Baina sartze baldin naiz ere, ez da eite ezer pasako, ez da? Ez dut uste. Gero 7:00, aterako da txarangora, dela Tolosako Jabetza Eskolako emakumen txarangen kalejira. Duela urte batzuk, konturatu ziren inauterietan eta aritzen ziren txarangen euneko oso handi bat gizonezkoak zirela, eta ikastaro bat egin dute Tolosaldeko emakumen etxean, norbaitek txaranga batean parte hartu nahiko balu, eta osatu dute emakume taldetxo bat, eta gaur aterako dira Ines Osinagak bere gidaritzapean, eta txaranga hori edukiko dugu, eta danborrada ere bai, danborradak ez dira soilik ez dakit Donostiko danborrada, edo Azpeitikoa, edo... Herriko festak gehienetan daudela danborradak, Badu zerbait danborradak, eta gaur ere badago danborrada. Eta, txosnagunean kontzertuak ere egongo dira. Azaz, Tata eta DJ. Baina, gauza gillo ere egongo dira, egitaragoan, uste dut txosnan egitaragoan, orain zaizkidanak etortzen burura, baina, zuek gerturatu txosnagurera, eta angiroa egongo da. Gauean, berriz, Jainekin txaranga ere arituko da, eta... 11:30. Hori da, 11:30 aurrera, kalez kale, eta aipatu genuen atzo, txaranga.eus izeneko aplikazio bat badagoela, eta webgune bat ere badagoela, jakiteko txarangak une oro nun dauden, beraz gaur Tolosara etortzen bazarete, eta txarangen atzetik salto egin nahi balin baduzue, aplikazio hori, Androidentzat da aplikazioa, eta bestela webgunea ere badago, txaranga.eus esan bezala, han sartu eta han ikusiko duzue Tolosako mapa eta non dagoen txaranga bakoitza une oro, eta horrela joan zaitezkete atzetik, beraz, horixe gaur Tolosan egongo dena. Eta Goiuri, ustez ez dezula aipatu, zer ez du aipatu? Arpegi taldeak antolatutako Ostialmeko jaialdia, 10:30 Leidorren. Leidorra aretoan gaur jaialdia egongo da, urte asko dira egiten dutela jaialdia, eta Ostiralmeko klasiko bat da hemen, gorkak idatzi du, igual soziedade batera goaz. Aukera hona da. Oso aukera hona da, soziedade batera jotea, badakizu elkarte gastronomikoek Tolosan pixu handia dutela, eta ekarpen handia egiten dietela inauterei egun hauetan. Baita ere galdetzen digute, igande goizean, zer da ona gozaltzeko Dianaren ondoren?
bueno, zabalik topatu dezakezun edozein kafetegi ona da Dianaren ondoren joateko. Klasiko bat izango da, baina tortilla patata adibidez. Gozaltzeko, ez da batere txarra, Ez da batere txarra. Diana da goizeko 8 igandean, herria esnatzeko egiten den kalejira moduko hori, eta egia da hemen txatan jarri duten bezala, ohikoena dela Dianara joan, saltotxo batzuk egin, eta ondoren joatea gozaltzera. Eta lepo egoten dira kafetegiak, lepo egoten dira tabernak, beraz, nora joan, egunaren araberan topatzen, lekutxo bat edo maitxo bat topatzen duzun lekuan hor sartu eta gozaldu, ze gainera ordu horretan. Hotze egiten du, ze otsaian gaude. Bai. Goitzeko 8 are hotz handiagoa. Kalean egongo zara, oetik atera berri, erdilo, hor edozein kafe, edozein kolakau, edozein tortilla patata, edozein ogipuska. Ondo sartuko da. Ondo sartuko da, ziur, beraz, edozein leku da gomendagarria. Olaia Intziartaren Martzianoak entzuten ari gara, eta berarekin egingo ditugu urrengo 40 segunduak. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egun on daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri Naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer parte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz irratia zurekin. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995 urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 411 868. Marearen alde egin du ies
gaude. Eta horrela, baten ajea eta bestearen logurearekin konturatu gabe iritsi gara goizeko 11:00. Bueno, 11:00 pasatxo dira, baina azken ordu ere ezagutu nahi dugu eta horretarako prest dugu Itxaso Leon Kareaga gure lankidea. Egunon, Itxaso. Kaixo, egunon Goiuri eta egunon entzulei ere kontatu behar dugu udal eta foru hauteskundeetatik 15 hilabetera EAJak eta PSek beren ezberdintasunetan sakontzen jarraitzen dutela, baita jendaurrean antzezten ere. Aitor Esteban Euskadi Burubatzarreko presidenteak Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiaren aurka egin du ostiral honetan. EAJaren Euskadi Burubatzarreko presidenteak hauteskunde kanpaina estilora pasatzea leporatu dio PSeri eta Eneko Andueza idazkari nagusiak dena antolatuta duela adierazi du zarata sartzeko. Herriei erratian egindako elkarrizketa batean Estebanek esan du Andueza bera protagonista duten bideoak baino ez direla ikusi behar hauteskunde kanpaina betean daudela pentsatzeko. Porque ahora mismo, por ejemplo, en Santurtzi tienen tensión también con el Partido Socialista de Euskadi, sin ir más lejos, ¿no? Pero que eso ya no es nuevo, es que lo tienen en todos los frentes. Bueno, en Santurtzi no diría, yo diría que lo que ha pasado el Partido Socialista de Euskadi es a modo campaña electoral. Buruzagi jeltzaleak gogorarazi duenez, EAJaren eta PSren arteko koalizio bat dago gobernu akordio batekin eta desadostasunak nolabaiteko diskrezio zeramaten saiatu behar direla uste du, etengabe argitara ateratzen egon gabe. Cuando tienes una coalición, pues bueno, pues llevas desde luego el acuerdo de gobierno que se lleva perfectamente a rajatabla y en lo que discrepas, pues hombre, lo intentas llevar con una cierta discreción y sin estar constantemente sacándolo a la luz, ¿no? Eta aipatuko dugu ere, Sevillarako hegazkin txartelek eta Andaluziako hiriburuko ostatuek tarifak bikoiztu dituztela Errege Kopako finalari begira. Printzipioz aprilaren 18an egingo da La Cartuja estadioan, baina baliteke igandean ere izatea arratsaldeko lehen orduan. Efek bildutako datuen arabera, kirol hitzordu honetarako eskaera handia denez, prezioak bikoiztu egin dira egun gutxi batzuetan eta penintsularen herrialdetik eta iparraldetik egiten diren aire konexioi eta hiriko estatuei eragin die bereziki horrek. Aireko konektibitatearen azterketan Madril-Sevilla ibilbidea egiten duten konpainiek 155 euro igo dute txartelen batez besteko prezioa, hau da, 166 igoera izan dute apirileko beste dozein astebururekin alderatuta. Eskaintzaren gaineko presioaren nabarmena da Bilbo-Sevilla loturan ibilbide bakoitzeko kostua 115 euro igo baita ohiko datetan, baino 145 gehiago alegia. Kontu hauekin geratuko gara oraingoz, errepideetan egoera lasai dugula ematen du, beraz, 12etan jarraituko dugu azken orduaren berri ematen. Eskerrik asko Itxaso, guk aurrera jarraituko dugu, aipatu dugu gaur ezkongaben eguna dela eta bihar Valentin eguna ospatuko dutela batzuk eta, bueno, aztertu nahi dugu ohitura hau. Desagertu egiten zara, ispiluaren aurrean margotzen zaren bakoitzean. Orduan zeu zara izpide, zeu zara laudorio. Baina ez dugu guk azertuko, Naia Alkortak azertu du eta bueno, bere iritzia eta begirada kritiko horri esker, hurrengo minututxoak hausnartzan jardungo dugu, ze badakizu hautsak arrotzea gustatzen zaiola Naiari eta hautsak arrotzea beharrezkoa dela, pixka bat begirada kritiko hori landu eta hain egokiak ez diren joera batzuk saiesteko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Maitasunaren alde, beti. Otsaia, maitasunaren hilabete bihurtu dute,
bereziki, Bonboi eta Kolonia markek. Hilabeterik motzena izateak, nahiko pista eman beharko liguke maitasunak munduan duen tokiaz beraz. San Valentin egunean, maitasuna ospatzea aldiz, ironia hutsa da. Erlijioak eman digun, plot twist estrambotiko bat gehiago. Valentin apaizak, ziegetan zeuden soldaduei, euren bikotekideekin ezkuntzeko aukera ematen zien, sistemari apur bat iskin eginez, zigortuta zeuden horiei nolabait duintasuna itzuli eta maitasuna soto ezeetaraino eramanez. Maitasuna soto ezeetan. Agintariei gustatu ez eta haranon bera zigortzea erabaki zuten. Hasieran, zigor arina izango zena, gizon boteretsuen elkarren auspotze eta ea nork handiagoa bota batzuena ondoren, lepoa moztuta heriotzera kondenatu zuten. Valentin, kondena betetzeko zain ziegan igarotako egunetan, zigortu zuen epailearen alaba itxuaz maitemindu zen. Eta otoitz egin omen zuen, neskak ikusmena berreskuratu zezan, bera hil aurretik ikusi ahal izateko. Heriotzara bidean, eskuz idatzetako notatxoa eman zion neskari, eta neskak zabaldu eta lehen aldiz ikusi omen zuen. Maiteminduta hil zuten, maitasunari ziegetan duintasuna izatea errezten ziona. Eta ondoren, maitasunaren ikur bihurtu zuten bere eguna. Agatek burua altxako balu. Ni, beti izango naiz maitasunaren aldeko klubean. Barnean sentitzen den nahigabeko irribarreen alde. Desira sortzen duen bi gorputzen arteko kimika kontrolaezinaren alde. Zuk aktiboki ez maitemintzeko esfortzua egin arren, aizu txikita, sentitzen dut baina maiteminduta zaude zaplastekoa emateko beste maite zaituzten lagunen alde. Aukeratzerik ez dagoen sentimendua barnean duzula bizitzaren alde. Maitasuna bere horretan. Bere horretan erraza baita. Serotonina eta oxitozina sortzen ditu. Maitasun errealean zu izateko tokia dago. Maskarak desagertu arazten dituzten pertsonekin soilik agertzen da. Bat-batean, kriptonita bihurtu eta buruak kontrola galdetzen duen pertsonekin soilik. Zuk nahi, ala ez. Zaila direna, harremanak dira. Harremanak gaur egun. Heldu disfuntzionalen artean eraikitzak beldurra ematen diguten zubiak. Kontra dena dugula eta kontrola galtzeak ematen digun beldurrak eraikitzen dizkigun pareta sendoak. Pauso bat aurrera emateak biluztu eta duintasuna galduko dugula sinestarazten diguten mamuak. Patroi ikasiak, beldurrak, botere harremanak, bestea salbatu beharrak. Eraikitzen ditugun harreman toksikoak eta gu guztion traumatxoak. Motxilak beteta eta bihotzak huts. Eroso bai gaude gure konfort egoeran. Ez dugu astinduko gaituen maitasun historia posiblerik nahi. Errezagoa baita ez sentitzea. Eta bitartean, sentitzen duguna isilarazteko eskrol etengabean ariko gara. Elkarrizketa antzuetan, kirolean, parrandan, edo serie absurdoen maratoietan. Isil dadila bihotza, garunak agindu dezan. Harremanak 2.0an sortzen duen klaustrofobian. Mezu bat bidaltzeak ikara sortzen digun bitartean estalkeora jolastuko dugu. Bestearen historiak osaldu, bazkaldu eta faldu. Pantaiatzean ezkutatu seguru gaudelakoan. Matxe egin gabe, matxentik sentitzera dagoen distantziaren beldur. Eta 1.0 bizitzan, karetarik tinko eutxiko diogu. Irribarreak ies egin eta serio mantentzen saiatuko gara. Zoroa ez ematen saiatu eta hanka sartuko dugu. Kriptonita bada, benetan, ez dago iesbiderik eta. Maitasunak zerbait badu, kontrola galtzea baita. Postureoekin amaitzea. Zaurgarri agertzea. Zu izatea. Filtrorik gabe. Filtrorik gabe. Eta hala ere, maitasunaren alde beti. Xamurtasunaren alde. Begirada ieskorren alde. Egun ausartagoetan urrats bat aurrera egitearen alde. Pantone ederrena egunero ikustearen alde. Lotxaturiko masaiak irribarre ertzetan.
hitzik gabe uzten gaituzten uneen alde. Lagunei, maite zaitut esan eta bat-bateko besarkaden alde. Lokartu aurretik, aurrei maite ditugula esatearen alde. Eta batez ere, ispiluko isladari nahikoa garela esan eta maite dugula esatearen alde. Valentinen sistema arrakalatzearen alde. Maitasunaren alde, beti. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. He venido a mentir otra vez, subir aquí a decir que estoy bien y volver a empezar y volver a tropezar hasta que aprenda a caer. Eta beldur naiz ote naizen, zure txeko atea. Odei Iriarte Kaperotxipi, Zarautz, dantzari, koreografo eta musika eta soinu diseinatzailea. Oso txikitan hasi zen dantzan Irunen Guadalupe Aranarekin, 7 urte besterik ez zituenean. Ondoren, urteak eman zituen Donostiako Talia eskolan Mentxu Medel irakaslearekin ballet klasikoa lantzen. Eta bera izan zen, Madrilgo Mariema eskolan, kontserbatorio profesionalean sartzeko probetarako prestatu zuena. Gainditu eta bertan burutu zituen dantza ikasketak. Ta enaiz inola ere, zure txeko atea zaztuko. Ordutik, batetik bestera ibili da dantzari garaikide gisa. Lehen aukera, Baltic Dance Theater de Gdynsken izan zuelarik, Polonian. Herrialde honetako konpainiak ondo ezagutzen dituela esan dezakegu. Ondoren, Pragako Chamber Balleten ere aritu baita urtetan. Bakarlari postuan hasi zen gainera. Austrian Landestheater Linz konpainian ere 3 urtez aritu da. Eta 2019tik freelance gisa dabil. Eta horrek, hainbat herrialde eta sortzailerekin lan egiteko aukera eman dio. Bere ibilbidean zehar, soinu eta konposizioan interes berezia izan du, eta bere lana soinu eta mugimendua elkartzen direlako sortzen dela dio. Azken batean, dantza eta musika eskutik doazela esan daiteke, elkarrengan eragiten dutela eta elkarrengandik elikatzen direla. Horrela, 2019an dantza ikuskizunentzako musika sortzen hasi zen, eta baita antzerki emanaldietarako ere. Austrian antzeztutako Prima Facie lanarentzat kasu, hemen sekulako arrakasta izan duen obra. Bertan, beste hainbat lan ere egin ditu, Tanz Linz edota Grazeko operarentzat eta Bergeko Romeo eta Julieta. Atzerriko eskarmentuaz gain, azken urteetan Euskal Herriko hainbat proiektutan ere gozatu ahal izan dugu bere lana. Alberto Serrano dantzari estatubatuarrarekin batera, AH lana garatzen ari da dantzagunean. Euskal mitologian oinarritutako lana, zeinetan musika eta koreografia egiten ari den piezan dantzatzeaz gain. Zirkus konpainiaren azken sorkuntzan ere badabil, Kaos lanean koreografia burutzen. Gainera abenduan Jesus Benzalen konpainiaren azken lanean dantzatu zuen, eta konpositore bezala Giovanni Insaudo koreografoarekin lanean dabil maiatzean Grazen estreinatuko duten piezan, Modern Times. Musika eta dantza,
soinu eta gorputza. Biak bateginik eta bietan trebatu eta aritzen da gure gonbidatua. Biak esan bezala eskutik doazela esan genezake, elkarrekin sortu eta batera hazten direla. Nola da baina, bietan lanean aritzea. Horixe eta beste hainbat kontu galdetuko dizkiogu Odeiri. Ongi etorri, bigarren kafeko kafe utxera. Odei, Iriarte Kapero Txipi. Egunon. Egunon. Zer modu zaude? Oso gustua. Oso gustora, ze posten gaitu, hori entzutak agian etzara hain gustora egongo, urrengo bi galderak entzun da. Ze bigarren kafeko gonbidatu guztiei bi galdera egiten dizkiogu, baino bietako bat erantzun behar duzu, zuk aukeratu behar duzu zein. Galderak dira. Orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula egingo dut, baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezaket, zure bizitzako etapa zehatz bat bakarrik. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero horrela pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da lehenengo galdera eta galdera luzea, bigarrena laburragoa. Nola gustatuko litzaizuke izatea zure funerala, zure hileta. Eta esan bezala, nik bi bota ditut, baina zuk bietako bakarra erantzun behar duzu, zuk nahiago duzuna. Askotan pentsatu izan dut, nire funerala nola antolatuko nuke. Begira? Bai. Gaina txikitatik, kanta bat dakat, itoitzen kanta bat, eriotzean, bidiala eriotzean bat, eta eriotzean bi. Begira? Bai, nahiko aproposa. Gaia funeralantzat, beraz, txikitatik, esan omen diot nire familiaietan, nahiko nukela, itoitzekoak bizirik baldin badaude. Beraiek ere... Beraiek jotzea, eta bestela, beste norbaiten bersioa, baino... Begira, ze ona. Normalean erantzuten digute gonbidatuek, ez dut inoiz pentsatu hortan, ez zait gustatzen hortan pentsatzea, ez dut inorrekin hitz egin eriotzaren inguruan, eta begira, hemen... Pentsatu baina, etxeko lanak eginda, Pentsatu izan dut, gaine askotan, igual, emanaldi batian edo, negarrin beharko nuke, gaina pentsatuta dakat, hasiko nitzala pentsatzen, nola imaginatuko nuke jendian ere funeralian. Eta aztezean burutzen bat banaka nola egongo zian, iristen naiz nire amara, imaginatzen neharrez, eta bum! Ja, automatikoki hasitezea beraz. Hala, ez askotan esaten da nola lortzen duzu ez, edo aktore edo interprete bati nola lortzen duzu nahi garregitea begira, batzuentza, hala. Zuen galderakin. Bai. Ze ona. Inaran doitzetik alaukitu nuenik aturri denezi ezkontzetik. Oien, azuk galdera normalagoak egingo dizkiozu. Bai, nik uste baiet. Aduz. Bota lehenengoa. Lehenengoa hasiko naiz hasieratik. Beti esaten dute, gustatzen zaidala hasierako eta txikitako oroitzapen hoietara pixkat bidaiatzea, eta nik aipatu dut 7 urterekin edo hasi zinela dantzan. Horrela da, eta nola gogoratzen duzu hasiera hori edo dantza zertzen zuretzat hasieran, edo nola bizi zenuen? Dantza etxean hasi zan. Etxean hasi zan, bazkenean telebistan eta ikusten ditun asko Backstreet Boys. Ai, ama! Faman zedula momentu hartan, eta orduan akordatzen naiz, hartzen nun txaketa bakero bat, alderantziz jartzen nun, no? Desberdino izateko, eta hor jartzen zan etxean dantzatzen. Ze ona! Beraz, hola hasi zan zerbait imitatuaz, geho jakein izan nun, baleteko eta dantza eskolak zeudela, eta horra pontatu nintzen, eta egia esan pixkat bajoia izan zan, no? Bai. Zan, nahi gustatzen zaidana zan hori moitzia eta divertitzia, eta batean baletian sartzen zeinan beste ritmo batian eta beste. Nik kuleroak jartzen dituen galtza bakeroen gainetik, Britney Spearsek videoklip batean bere galtzak bazeuzkalako, nik uste bereak ez zirela kuleroa galtzen gainetik zela, josita zegoela eta estiloa hori zela, baino niri iruditzen zitzaidan zela kuleroak bakeron gainetik eta orduan jartzen dituen, eta dantze egitenen, eta Britney Spears deitzen zidaten etxean. Ama, ze ona, orain Beyoncé eta lehen Britney Spears denetarek egin duzu, Bai. Eta mendigutxira Rocío Durcal. Asenyoratzen ari naiz. Baina nik aitortu behar dizuet zuek entzat Backstreet Boys txikitan, eta zuretzat Britney Spears txikitan, eta niretzat dira hoiek ja, nerabe edo gehiago nintzenekoak esan dut. Ama, berriz ere belaunaldi arrakala hementxe.
Bueno, orduan, eta gero esan duzu dantza klasikoarekin, igual, zurruntasun hori, nik beti esaten dut, niri dantza klasikoa egitea gomendatu zidatzen, nik egiten nuen dantza garaikidea egin nahi nuen, baina garai hartan ezintzen egin klasikoa egiten espazenun edo lakoren bat. Eta nik nuela egin nahi izan, hori zurruntasun hori edo sentitzen nuelako, ez dakit hor neukan nere buruan. Baina zuk egin zenuen, eta urtetan aritu zara, ez da, eta mentxuk lagundu ziduzun okerrezpanago Mariema Madrilgo eskola horretan sartzen, nola bizi izan zenuen gero, ez, baleta edo klasikoa? Oain, urteak pasa diala eta bai konturatzen naiz hori, txikitan asko saldu ziguela, baleta basia da eta oso beharrezkoa da. Eta oain, ausartuko nintzen esatea, behintzat nire esperientzian, baletak eman dizkidan gauza oberenak, ez diala fisikoak, baizik eta gehiago mentalak, eta emateizun disiplina hori oso aberasgarria izan da. Baino fisikoki, hainbeste baletik itiak neri kaltetu indit gorputza. Wow. Begira, nik ere oinarriarena ez beti entzun izan dut, eta kaltetu esaten duzunean, aipadezakezu pixka zergatik agian gorputza zuzenei eta askatasun gutxiago edo mugimenduan ez dakit hori izan daiteken edo? Guzti da, azkenean gorputzak era organiko batian muitzea gustatzen zaio, eta hortako, horrela diseinatu da urtez eta urtez zehar, eta batian baleta iristen da, asko sistematizatzeu gorputza eta jartze du gorputza erabatean non gauza batzuk ondo dauden, bestatzuk gaizki, akatsak daude, gauzatzuk ez baituzu ondo egiten, arriskutsuak izan daiteke gorputzantzat, beraz, orduan gorputza nahiko galduta sentitzea hor. Batean galtzezu gaitasun hori moitzeko berez barruan innatua dana. Eta nola? Eta nola lortu duzuzuk pixka bat hori berriz ere berreskuratzea, zezu garaikidean ere asko aritzen zara, ez da? Orduan, esan nahi du lortu duzula berriz ere konexio hori eta gorputzarekiko harreman hori. Bai, da pixkat hori desikastia bezala. Hainbeste landu dituzun automatismoiek beharrezkoak diala nahi baldin baduzu baletetik jarraitu, baino beste mugimendu batzuk esploratu nahi baituzu, junbertzeala hoiek desikasten eta baita, garrantzitsua edo lagungarria izan zen, beuki ditudan lesioak. Begira. Lesioei esker lortu duzu agian mugimendua beste nora baitera matea kaso edo? Bai, lesioai esker areagotu dut arretan ere gorputzangan. Eta azkenean horregatik esaten nuen, gorputzak eraguste dizu barrutikan, zer gustatzaion, zer ez, gorputz bakoitza desberdina da. Bai, zalantzaria. Eta gorputz bakoitza dago egoera desberdina batean. Beraz, niri lesioak erakutsi naute hori, nik nire buruan programatutan eskan gauza asko, pentsatuaz osasuntxuak zianak, berez kalteiten naizeala, beraz, hori reprogramatu inbernun. Wow. Atzipetu izan naiz, ostailu bat. Ederkari zineten izketan, baino nik esan dut momenturen batean abesti hau jarri egin behar genuen, Gauerdi ontako bakardadea orain ezin dut. Horkeinu egiten ari zen odei, ez da? Hau da, bai, begira barrura, ez? Esan nahi nut badala hori funerla bateako nahiko... Aproposa, Bai, aproposa, baina hasta deprimentia, hasta ospakizun bat, eta bain, estrebiluan, de hecho, esateu, animali bat bezala bizizan naiz, animali bat bezala biharri lehengo naiz. Aurrentzitu nahi. Eta hasikera hitz egiten bizka batez, baletaren inguruan, zure txikitako oroitzapen horiek eta nik aipatu dut Madrilen ikasi zenuen ondoren, eta gero nazioartean ez asko ibili zara, Austrian, adibidez, Polonian ere bai. Nola izan da herrialde horietara joatea, gaztere juntzinen, ez? Eta bertan urteak eman dituzu, nolako esperientzia eman dizute bertako lanek eta konpainiek? Oso positiboa izan zen. Hasieran aldaketa hori izan zen, herrialde horietan dauden sistemak zu dantzare bezala laniteko
hemen ez dira oinuikoak edo, ez daude aukera berdinak. Beraz, hasieran bai, beharrez gertatu zen zerbait izan zala, baino era berea bizitza opari bat bezala. Ba hori, 18 urtekin jutezea Polonia bizitzea, eta disfrutatzezu, gaina aukera matizu leku horiek bizitzan zehar, ikasten egon zean gauza batetaz lan iteko, zetekin ateatzeko, eta hortaz bizitzeko. Beraz oso positiboa izan zen, eta esperientzi bezala, esango nuke beti dela aberasgarria, pixka zure entornotik eta kulturatik ateatzia, eta ikuste duzu zure burua beste egoera batzutan, eta zure burua ezagutzeko hori, egoera paregabea diala. Aipatzen zenuen, eman zizutela dantzaren arloan, ez? Aukera bat, formakuntzan, eta agian hemen ez dagoena. Nola ikusten duzu oraindik ere hemen egiturak eta falta dira dantzari izan nahi duten entzat, edota kultura ere ezberdin ikusten dugu bertan emanaldiak eta ikustera joaten garenean, edo beste modu batera ulertzen da hori ere? Bai, oraindik desberdin ulertzea. Natesan, nik atzerrian kanpoan lanian egon itzanean, ibiltzen izan antzoki desberdinetan lanian, baina momenturo bakarrik leku batian, nekan 40 orduko kontratu bat, berazan lan normal bat, eta jotzen zenean lanea, eta prestatzen genituen emanaldiak, edo ensaiatu, edo emanaldiak Eta hori, hemen Madriden badago Compañía Nacional de Danza. Baina listo. Beraz, ez da kasua hainbeste aukera, era hortan bizi eta lan nahi baldin baduzu, lan egiteko ordea orain freelance bezala oso gustu nago hemen bueltan egotia. Esan behar nuen ez, hemen ohikoa dela ez, dantzari bat edo interprete bat, konpainia batekin orain, gero bestearekin ez da, freelance modu hortan lan egitea, eta ez hainbeste konpainia batean, hor bakarrik ez, hori ez dago hemen hainbeste aukera, hainbeste apenas. Eta soinua, nik aipatu dut, soinua eta gorputza ez, musika eta dantza, nola sartu zara soinuaren munduan? Oso orain dena ez, uztartzen ari zara hor, nola hasi zinen horretan? Soinua txikitatik egon da oso presente nire bizitzan horregatik baita txikian itzanean, eta ja imaginatzen nu ze kanta jango zan ere funeralian. Beraz, ez da inbeste izanik erabaki deten zerbait, baizik eta pixkat esango nuke musikak niri hartu zila. Neneri, eta esango nuke mundu guztia. Zeinei, zai musika gustatzen, zeinek ez du egunero musika entzuten. Kanta bat minimo inorrek esango nuke. Ja, begira, Nik uste dut nahi gabe ere entzuten dituzula, ez? Supermerkatua sartzen zara, eta musika dago jarrita, eta gero nik adibidez ohitura handia dut, etxean nagoenean musika entzuten egoteko, baina ohitura hori ez duenak ere, modu batera entzuten du, edo irratian entzuten du, edo autobusean dago, eta autobusean jarrita dago musika, eta... Edo denda batera sartu esan duzuna, eta hor dago, bai, esan beti dago. Oso presente daukagun zerbait da, ez? Oso presente dago, beraz, interesgarria da, edo bapatian hasi nintzen esploratzen zen, eta nik ze musika ingo nuke, edo nola ingo nuke. Eta gaur egun, ordenagailutan dazkazun programak, GarageBand, edo Logic, daibez, MacBooketan, ematizu aukera, 2-3 klikekin batian esploratzeko mundu sonoro batzuk oso interesgarriak eta oso aberasgarriak kalitate aldez. Aha. Eta nola sortzen duzu? Neri adibidez, esan duzu, klik batean pinpan egiten duzula, neri oso zaila iruditzen zaik, agian ez naiz inoiz, saiatu eta baina nola hasten zara zu sortzen? Edo orain esan dugu, Giovannirekin lanean ari zara, beraien Modern Timesen, piezan, nola ari zarete lantzen hori, nondik abiatzen da odei? Abiatzen da, gero eta gehi baina konturatzen, lan artistikoak garatzeko ez dala hainbeste bapatian inspirazio batek ematizula, baizik eta egunero. Egunero, jarriko naiz 3 ordu, eta egongo naiz gauzak probatzen. Eta egunero 3 ordu egiten, naune oro frustratuta, zeba sentitzen diteten guztiak, ez ditela konbentzitzen, eta baino ze ahula, ez daka fundamentoik, baino hor mantendu. Jarraitzen duzu hor. Eta bapatian bi asten zehar, eontzeanean gauza bat garatzen, bapatian ikustezu beste ikuspuntu batetik esatzezu, egia da, honek
ondo funtzionatuko luke igual, hau sartze baiot. Eta batean ondo enkajatzeu, beraz, era hori da. Piskat, egunero lan askoin, eta batean inspirazioa etortzea, baina ez dela hasieratik daun zerbait. Aha, eta dantzan edo mugimenduan ere horrela lan egiten duzu? Bai. Osea, pixkat esango nuke, dala denborakin ulertzen nahi naizen zerbait, ez da? Nola ite deten lana, edo nundik zein da nere abia puntua, eta konturatzen nahi naizela, funtzionatzen aidan sistema bat hori dala. Ze ona. Orduan, baina denbora nondik ateatzen duzu, ez? Esan nahi duze, ari zara bai gorputzaera, ez, sortzen, AH bezalako lan baten edo zirkusen orain sartuko gara gehiago lan hauetan, eta aldi berean gero musikarena, eta esan duzu bietan, ez, hortxe, orduak eman, joan sortzen, ez dakit nola antolatzen duzun zure egunerokoa, edo akaso egunero ezberdina izango da, edo bai, ez? Bai, egunero oso ezberdina, egia da ez dakatela rutinaik, dala, asko disfrutatzen deten zerbait, eta era berea asko konfliktuatzen hauen zerbait. Baino bai, gauza hori da, antolatzia, eta esatea, aste honetan, egongo naiz gauza honekin. Urrengo astean, egongo naiz beste gauza batekin. Eta hor konfiatu. Baita, garrantzitsua dalako, pixkat gauzak, digeritzen ustia bezala. Eta igual 2 aste ez dezu zerbait ikutzen, eta 2 aste berandu hartzezu, eta ikustezu beste... Beste leku batetik eta berehala ateratzen da, edo... Aha, begira. Aipatu dut AH lana, ez da, dantzagunean sortzen ari zara, beste dantzagari batekin batera, konta iguzu pixkat euskal mitologian oinarritzen da lan hau, eta nondik sortu da, edo nola hasi zineten hau garatzen? Egia esan oso histori divertigarria da. Alberto Serrano da Chicagoko dantzari bat. Estatuatuarra, baina bizi da Sitgesen. Eta behai asko gustatzaio musika eta esploratzia. Eta orduan SoundClouden ibilizan duela 2 urte munduko musika bilatzen, eta aurkituzun kanta bat asko gustatzen zaiona. Eta erabakizun kanta horrekin solo bat garatzea. Solo hori garatuzun, eta kontaktatu zin, zeba musikan eria zan. Aiba, benetan? Bai. Izan zen, hori Instagramez kontaktatu zin, eta esan zin, erabili dezaket musika hau, dantzaria naiz, beak ezekin ni Sudafrikakoa nitzan, edo Japonekoa edo, ode iriarteka pero txipi, estatua bat entzat, ez daka, ez dio informazio asko ematen, eta horrela ezagutu ginen, eta esan nion, bai, nahiko nuke ikusia berzea izan iten. Claro. Eta asko gustatu ez da edan, musikakin behagaratuzun solua, eta baita konturatu ginean, bilok elkarrez autu gabe, baino eman geniola oso enfoke antzeko bat. Bilok itzaita genu pixka dualidadea buruz. Neretzatzen ama naturak eukidezaken dualidade hau, bizitza bat baino baita kenduite digu, ematizkigu dauzkagun eta sentitu itzazken gauza politenak, eta baita gogorrenak eta latzenak. Eta beretzat ordea izan zen artista batek bere egoakin dakan erlazio hori. Beraz, esango nu eta nola alko genituzke bi mundu hauek batu? Eta orduan jakin nun, dantzaguneak duela urte bat, aurkeztezula konbokatoria bat, sortutakoak izena duen konbokatoria bat, nun ematen zizuen diru laguntza bat, pieza bat garatzeko, eta baita entxegu orduak. Aurkeztu nun txosten bat gure proiektuakin, eta aukeratuak izan ginen, beraz udaran zehar, ibili ginen, gure bi munduak elkartzen eta pieza garatzen. Ze polita ez, bat egite hori, eta ze berezia, eta bapatean ez, sortutakoa. Eta AH izena, nondi dator? Kuriosidadea daukat. AH da, ez da oso ezaguna, hemen Euskal Herrian, baino da, Euskal mitologian dauden, zerroitako bat, da, zezen gorri baita ditzen zaio, AH gorri, txal gorri, dala sare eta zugarramurdiko kobazulotan bizidan, esan daiteke justiziero bat bezala. Karo, zeba, nundikan etorri zitzaigun beak, bere soloa garatu zunean, zezkan mugimendu asko zezen batenak.
Beak irudikatuzun bere egoa eta egoan burruka internori zezen batekin. Eta ordean nire musika piezak izenazun Sumendi. Volcano izenazun, ze pixkat hori irudikatzen nun ama lurrak eman dezaken berotasun hori, baina baita esplosio guzti hori estandan. Eta orduan, izan zen zezena sutan. Eta batean ikuste dugu, euskal mitologian badaola zezen bat sutan dabilena. Ze ona. Bai, ze politia horrela, azaltzen dituzuenean gauzak eta ikusten duzu guau, eta oso polita. bai. Eta gero, hau, sortuta dago ja amaituta edo amaitutzat emana dago lana, eta horren mugitzen ari zarete, edo ze prozesutan zaudete momentu hontan? Ez da bukatuta. Da, oraintxe bertan dago 15 minutuko hori, pieza in progress batian bezala. Eta orain itxoiten nahi geana da, berrateatzean konbokatoria berriak, edo Gipuzkoakoak, edo Euskal Herri mailakoak, finantziatu dezaketena guk pieza hortan lanian jarraitzea, beste urrats batea iristeko. Asmoa izango litzateke pieza ordu luzeago bate egitea, edo... Bai, asmoa hori da. Gutxienez, 40 minutu. Gutxienez, bai. Oso ondo. Bai. Mantel zuriko mai txikiaren inguruan eserita ikusten leiotik egunak eta gauak emeki bat egiten duten unean eta pentsatzen dut. Aipatu dugu ere zirkus konpainia, eta gainera hemen familiakotza ditugu. Lander bere lehen lana sustrai hortxe prozesuan zegoela, edo ja estrenatzeko hilabete pare bat falta zirenan izan genuen, eta duela gutxi izan dugu Maialen Alberro. Eta azken kaos lanean berak justu horra aipatu zigun zirkusekin ari zela, eta proiektu berrian bera zela ere zentrua, edo ez dakit, beraiekin ari zara lanean koreografia sortzen ari zara. Nolakoa izaten ari da lan hau? Oso esperientzi aberasgarria izaten ari da. Zirku artistak, ez da gorputzak initeu lana, baino nola enfokatzeen guztiz desberdina da. Beraz oso aberasgarria izaten ari da behaien mundua ezagutzia, eta hemen baita hori, bi mundu hauek batzia, Maialen Alberro baita, beha dantzari garaikidea da. Eta oso klasikotik ere bada ukaela esango zenuke? Bai, ez, bada formakuntza klasikoa. Beri klasikoko klaseak eman izkitorratik. Baina baita ibilizan, beha Israelen dantzan, eta iritsi da, hori beste oso mugimendu organiko batea. Egia esan, esperientzia Maialenentzat nerekin pixkat gogorra izango zen, iritsi ginen lehenengo egunean, eta zainion, nahiko nuke zure mugimendua alik eta benetazkoa izatea. Zerkokoak hori te du, ez du errepresentatzen arriskua ez. Behaien gorputza berez arriskuan jartzen du. Eta orduan Maialeneri esanion, zuk ingo dituzu ekilibrio asko. Karo, ekilibrioa hori puntetan hilo, eta hor mantxo moitu, bakarrikan hanka batian, jarri berdezula zure gorputza eta zure burua oso egoera konzentratu batian. Ezin dezula feikeatu. Ez, konektatuta egon martzara, zeharo. Beraz, hori izan zen bere esperientzia, baina ikusten nuen gogoakin hartzezula erronka, eta bai, pixkat esperientzia hori da izaten, iristea oso mugimendu benetazko batia. Ez errepresentatzea mugimendua, baizik eta baimentzea zure gorputzai, bere benetazko mugimendua adieraztea. Eta Landerrekin, nola ezagutu ginen, izan daiteke pixkat antzekoa baita Alberto ezagutu nunera. Apirilan izatea nazioarteko dantza hilabetea. Eta ote dira evento desberdin, kontxa baita hemen Leidorrantzokian itea dantza eskola dantzan erakustaldia, eta gero Vitorio Generan etea gala bat. Duela 5 urte, 2008 batean, gala hortan presentatu nun solo bat. Eta justo
nita geho, zeuden Maialen eta Alberto elkarrekin dantzan, ezagutu Benetan? itedia, bai, oso. Ai, ama, Bai. ze kontzidentzia, ze Konexioak eta- mundua, bai. Baina nik enitun ezagutzen ez bata ez da bestia. Eta orduan lander juntzan, bere laguna Maialen ikustea, eta pixkat geba seginan jarraitzen Instagrametik, eta esan zio, asko gustatu zait, indezun solo hau. Bale. Baina hori, ez genuen harremana mantendu, eta hoain udaran, 2008ko udaran, kontaktatu zin, eta esan zin, kaixo deijo, akordatzen naiz, ikusi nuen zure solo bat, asko gustatu ez zaidan, pieza berri bat garatzen egea, kaos, nahiko zenuke koreografia egin. Begira, eta horrela isi sartu zara abentura honetan. Bai. Eta kaosen abia puntua berak eman dizu, edo nola izan da, esan nahi dut, berak ideia bat zeukan, eta hortik Gernika aipatu daiteke, ezta? Bai, beak abia puntua nahiko garatuta zekan baita, ze hori gulanian hasi ginen ez gure kabuz, baizik eta Getxoko musike barrin, Juana Bizkarra konbokatorian hautatuak izan zialako. Beraz, konbokatoria aurkezeko proiektua nahiko garatuta zeon kontzeptualki eta dramaturgikoki. Beraz, hori izan da abia puntua. Ados. Eta pixkat, dualidade batian moitzen aigea, oso ikuspuntu herrikoi batetikan, bai Gernika eta Gernikako Picasson obran eta enfokatuaz, baino baita pixkat begirada kanpoa, distantzia gehiokin ikusten, oso gauza universalago bezala. Bai. Bai eman ditela aukera nik libre gauza berriak eta aurkezteko, eta orduan pixkat aztertu nahi detena, orain jarraituko deu martxuan eta baita aprilan lanian, nahi detena pixkat da ikertu nola izango zen kubismoa mugimendu aldetik. Zeba azkenean hori, no? Picasson kubismoan puskatu zuen perspektiba, puskatu zitun lege piktoriko batzuk, beraz, nola aztertu daiteken hori mugimenduan, zirkua eta behaien akrobaziak tresna bezala, herramienta bezala erabiliaz. Begira. Eta zuk, esaten duzunean zuk ikertu egin behar duzula, zuk nola egiten duzu? Zure gorputzean ikertzen duzu eta gero beraiei proposatu, edo beraien improvisaketen bidez eta horrela? Justo kasu hontan, nola artista gehienak zirkotik datozten, ez diet jarri nahi improvisatzen. Beraz, nahiago dut eman materiala nik sortutakoa, baino material hori erabiliaz zerbait fijua eta estatikoa bezala, baizik eta behaiek hori jateko, digeritzeko, eta orain interesgarria izangoa, abuztuan erakutsi nizkien mugimenduak eta sekuentziak nola eraldatu dian. Hori ere bitxia izango da, eta ederra, zuretzat. Eta gero aipatu dut, ze denbora joango zaigu, eta dena aipatu nahi dut. Jesus Benzalen konpainianekin ere lanean ari zara, abenduan, Mallorcan zerbait eskaini zenuten, eta 2026an emanaldi gehiago aurre ikusten dira. Ze proiektu mota da hau? Hau da, dantza garaikidea. Eta dantza garaikidea, beha da, Madrideko Konservatorio Superiorrean ikasizun dantzari eta koreografo bat, baino beha ezautzeko era baita tal cual oso bitxia. Bueno, bitxia hau ez da hain bitxia, baino sare sozialetik. Sare soziala, begira. Bai. Lanerako ere batzutan, ez? Badaka indarra. Eta urrian, justo nire mutilaguna bialduzin pantailazo bat, konpainia batena, jartzezun, Compañía Jesús Benzal busca intérprete de danza contemporánea con nociones de piano. Eta esatita, hau zuretza da, Odei. Y que se llame Odei. Hori bakarri faltatzen, ez da? Eta orduan, bialdu nion bideo bat, eta bialdu nion weborria indet, biali berrian kurrikuluma, esatezu, pixka hola interaktibo, eta baita artistiko. Oso gune politia daukazu, bai, eta oso bai. Bai, ongi hori lanian
Zarautzeko lagun batekin, eta orduan hori behaldunean, kompromisoi gabe, eta horrengo gunean esan zin, bale, Mallorcagoa, segun hauetan, ensaioak hau da, hau izango zen, aurrekontua. Eta horrela suertatu zen. Eta zeba justo, hau duela 2 urte estrenatu zuen pieza bat izan zen, 2023an kanalen, baino dantzari bat zegoen erretiratu indana. Eta justo jotzezun pianoa eta dantzaitezun, no? Eta behartzuen oso zehatza, ez? Oso zehatza, eta hor sartu naiz leku hortan. Eta emanaldiak aurre ikusten dira urte hontarako bai? Bai, aurteneko ditugu momentu 3 emanaldi. Menorkan, beste bat Murtzian eta beste bat Bilenan. Zein bidia, Bueno, ez dakitez, Menorkara dantzatzera. Euzei lekutara joango zinak. Bai, ni behin Menorkan dansan egon nintzen. Bueno, baina beste maila batean, noski. Ba, ez da, oso polita eta interesgarria da, bai, Jesus Benzalekin, edo baita zirkusen, ikustia diala familia batzuk, eta oso giro ona da hola, zeba, lana garrantzitsua da, eta danok nahi dugu dirua irabazi, zeba hortaz bizigea. Ofizioa da. Ofizioa da. Baino, bapatian aurkitzezunean, jendiak hain giro osasuntxuan eta kreatiboan eta hori, giro honian lan aiteuna, esatez, hor nahi dut inbertitu eta gustoa naho. Efemeridea nahi gabe, efemeridea gugan zauriak direlako. Oiana, agurtzen joan behar gara, ze bestela agendarako ez dugu tarterik izango. Sai, agenda oso motza da. Bai, ez dago gauzasko inauteriak. Bale. Bai, azken galdera egia da dantzari buruz eta batez ere seguraski, nere gustuko alor bat delako, ez, horri buruzari gara, baina soinu eta musikari buruz ere azken galderatxo bat egin nahiko nizuke. Ze antzerki obrak ere egin dituzu, ezta? Ez dakit oso desberdin izaten den lana kasu hortan, edo antzeko sentitu duzun? Oso esperientzia desberdina izan zen. Azkenean, dantzarako musika garatzezunean, dagoen gauza garrantzitsuena da ritmoa. Erritmoa eta baita groove esate zaiona inglesez, erritmo hori izatea erakargarria eta zure gorputza moitzen jartzea. Beraz, ni konposatzen nahonean, konturatze naiz musika horrek niri dantzara ziteitela, badakit dantzarientzat baita oso aberasgarria eta lagungarria izango ala. Ordea antzerkian, pixka da gehiago ambientia sortzeko edo baita kontrapeso bat garatzeko eta sakontasun gehiago sortzeko piezai, no? Ez dezu ere oso literala izan naiz, bestela, ez dizu asko, ez dizu ezer berririk aportatzen musikak. Beraz, prima fatzirentzat, ibilinitzan hori, Hamburgoko zuzendari batekin, eta gordatzen naiz, konposatu nitula ia 2 ordu, eta ordea piezan, emanaldian, ateatzezian 20 minutu. Baina eskatzezion gauza bat, sortzen nuen, probatzen genuen, esatezun, ez du funtzionatzen, beste gauza bat. Beraz, hor, bai izan zala nekagarria, beste mundu desberdin bisitatzea eta transitatzea, gero bukaeran gutxi batzuk aukeratzeko. Eta orain igual goiurik esango dira, ez? Bukatzen joan behar dugula bai. Ez dakit beste zerbait hola hori geratzen zaigun aipatzeko? Nik ere honetzakien hemen egun guztia itzaiten, baina oso leku politak gazu eta erosoa, baina ez, eskerrak ematia gonbidatzeagatik. Eskerrik asko zuri etortzeagatik eta jarraituko zaitugu, ez dakiz zelanetan ikusiko zaitugun, batean edo bestean, edo zure arrastoa seguru nunbait ere ikusiko dugula modu batean edo bestean. Eskerrik asko. Eskerrik asko. I want
Tira eta arte eszenikoak gainbeste aipatu beharko ditugu, baita ere, ze hitzordu ditugun astebururako, naiz eta hoianak aurreratu digun, inauteriak tarteko egitaraua ez dela oso luzea izango, baina, bueno, badaude ekintzak, eta batzuk gaur bertan egiteko modukoak gainera, 12ak oraindik ez dira, 5 minutu falta dira, hauek 8etatik aurrera dira proposamenak, beraz, denbora daukazute, erabakitzeko nora joan, eta kotxea, autobusa, trena edo nahi duzuen hartu, eta ara joateko, ez da biana? Hoxe, adibidez Bilbon, bertako Ika Ateneoan, 8:30 gainera hau, despotorropen lana egongo da bertan ikusgai, humorez betetako lana, hortxe, bueno, ondo pasatzeko aukera. Nor naizen baneki lanak berriz, bueno, beste lan mota bat, ez, eskatzen du, edo sakonagoa izango da, eta Elorrioko Arriola antzokian izango dira 8etan. Eta bakarrizketa gaua ere eskainiko da Bermeoko kapilan atxaldeko 8etan. Ez dizut inoiz esan, nolakoa naizen ilunpetan, nor gorroto izan dudan. Eta biharko? Biharko baditugu beste proposamen gutxi batzuk. Enbor edo enborrak lana Bilboko Pabilloi 6 gazte konpainiaren egoitzan eskainiko da 7:30 eta Harreman konpainiaren lana da. Eta plaza batean kokatuko gaituzte. Eta bueno, Gernikarekin ere izan dezake agian harremana, ez dakit, baina galderak botako dizkigute eta galdera horietako bat izango da. Zer nahiago duzue? Bombardatu edo bombardatuak izan? Eta dantza pixka bat izango dugu, 3 pieza ezberdin eskainiko dira, Uztaritzeko Kiroletan atxaldeko 7etan, Zarena Zarelako, Etxeparanga eta Ahatik. Eta maskaradak asteburu honetan larun batez izango ditugu Pagolan. Julen Goikotxeak esan zidan maskaradak ikustera joan bertzuela. Bai? Begira, nire ikasle bat joan den astean egon zen, eta egin zigun gero hola azterketa antropologiko bat, gaineratzen antropologia eta hola lantzen ari da, eta oso interesgarria. Bueno, Juleni izango diogu. Kontatzeko datorren astean irratsaioan. Bere ikerketa sakon bat egiteko. Bai. Plan horrekin doa seguro. Ea gonbidaturen bat lotzen digun. Ze askotan saiatzen gara maskaradaekoekin harremanetan edo, eta saiintzaigu ordun berak agian hor, insitu egin dezake. Etxeko lanak. Bai. Urritzen saiatu naiz berriro, Eta iganderako? Bueno, ez dakit hemen gonorbait hurbil daitekeen, Tolosarrak eta, bueno, zai xamar, baina mundu gehiago badago, Tolosatik arago. Hori da, bai. 52 ertz, antzerki lana, edo obra Atarrabiako kulturetxean eskainiko da atxaldeko 8etan, eta danzat bebitos, Iruñako Nafarroak antzerki eskolan, eguerdian edo goizean 11etan, eta 12etan, hori bai, larun bat, eta igandean. Beraz, hortxe proposamen batzu, beti esaten dugu proposamen batzu direla. Ez dela Euskal Herrian dagoen guztia, baina, bueno, hortxe aipatzen ditugu guk batzuk. Nik iganderako iana barkatu, baina plana egina dago. Egun handia izaten da Tolosako inauterietan igandea, orduan mozorrotuko gara, orduan aterako dira. Mozorroa presgo juri? 167. Ene? Ez noa hain geizki. Ez? Ez. A ber, ideia listo, hori finkatuta dago. Jakin daiteke, ez, ondoren jakingo dugu hobeto. Ez, edo agian komentatu duzu dagoeneko, Bai, nik uste komentatu da. Igandean lagun taldearekin ateratzen naiz, eta aterako gara Tolosako elkarte gastronomikoetaz. Bakoitza izango da Tolosako elkarte gastronomiko bat. Aita, zuzeintza da? Ni naiz Oargi elkartea. Bai, Oargi mendi elkartea. Eta, bueno, bakoitza izango gara soziedade edo elkarte bat, eta kontua da, bakoitzak interpretatu behartzuela bere erara elkarte hori, ez daukate, ez dakit kamiseta berezirik edo dana dalakorik, orduan, bakoitzak egin dugu, bueno, guk gure interpretazioa egin dugu, beraz, politia izango da ikustea, bai, nola ulertzen duen bakoitzak, elkarte... Ia esan beti oso mozorro originalak egiten dituzue, Bueno, saiatzen gara, astelenekoa bai ez dizuela dela esango, hori sorpresa nahi dute... Oso ondo, ondoren kontatuko duzu orduan. Eta astarteko ere,
sekretua. Ados, badatorren astean hitz egingo dugu horretaz. Hori da, baina esan bezala entzule, gu inauterietan guztiz murgilduta gaude. Hementxe orain lasaitasuna nabaritzen duzu, esan bezala jendea dagoelako dago ajea pasatzen, baina segituan aterako dira festazaleak kalera, txilabak kalera, musikariak kalera, eta gaur ere paranda pixka bat egingo dugu, zizogu gezurrik esango, baina egun handiak datozenak dira, baina uste dut Tolosarra naizen honetan, derrigortuta sentitzen naizela esatera, mesedez, larun batean ez etorri mozorrotuta Tolosara. Larun batean ez gara mozorrotzen. Tolosako inauterietan larun bata ez da mozorroguna. Beste toki batzuetan bai noski. Orduan, aprobetxatu dezakezu, ez dakit, adibidez, Gasteizera joan, parranda egitera mozorrotuta larun batean, eta igandean etorri Tolosara mozorrotuta, baina ikusten bazaituztet Tolosan, larun batean. Eta mozorrotuta, jainkoak daki, zer gertatu daiteken. Nola bizi, nola hil, nola lortu erregabe, lurra bustira euririk egin gabe. Baina tira, agur esateko une iritsi da, astelenean izango gaituzue hemen, beti bezala, naiz, irratian. Keep calm and bigarren kafea.